Arratsaldeon, hemen gauz elorrizon, elkarte gastronomiko baten, izena elkartu da. Eta gaurko honetan errezeta berri bingo ditugu, errezak eta ederrak, eta horretarako euskolabeleko osagaiak erabiliko ditugu. Alde batetik, tortilla patata, gozo eta eder bat, eta bigarrena entsalada simplea, baina oso osagai bereziekin, danak euskolabeleko produktuekin. Lehenengo platerra esan dugu moduan, patata tortilla izango da, eta horretarako Arabako patata euskolabelekoa erabiliko dugu. Bigarren osagaia arrautza izango da, bai euskolabeleko honek toke gozua emoten dutza, eta hau dana posible egiteko euskolabeleko oliba erabiliko dugu. Bigarren platera esan dugun moduan, ensalada simple baina gozua izango da, horretarako letxuga eder bat dekogu euskolabelekoa, gero atontzeko pizkatxo bat, tomate batzuk bebai euskolabelekoak, kolore ederra dekiena honek, eta dana zapore pizkatxo bat emoteko euskolabeleke emondako kipula batzukin egingo dugu. Lehenengo platera esan dugu moduan, patata tortilla izango da euskolabelekoak, eta lehenengo prozedura patata zurritu, horretarako 6 pertsonentzako tortilla bat ingo dugu, amengo patatekin, 2 patata, eta ziko gara zurritu. Behin ja patatak zuritu dugu zela, oin dauz erabi moztekoak. Tradizionala, lehen amamak eta erabiltzen zebiena eta patxadas, denbora behitxuak egiteko, izten zara zen, ikasea horan, zatetik izetan, baina esaten zen, fekula eta urteteko eta tortilla gozua urteteko, baiten zara horan, zati txikitan, baina moztuta horan, margitako baten ditxate zeba zen moduko, baina zati txiki horretan. Eta baina arro berri honetan, beti izak eta beti alde batetik bezera egiten dugu zena da, erreza bat. Gutxi joan, horako rodaja gutxi beratara, eta rodaja bako itxetik, beste hiru zutabe. Behin zutabeak indadako zenuen, egiten dugu zena da, tubo txikitan atara, eta lan ikusten duguna da, azkarra egiten dugula, lortzen dugula patata, baina azken batien nahi bau tortilla gozoa euskolabelekoekin eta oso horretia dietxako da denbora pizko hartu, baina hola zati txikitsua bat atara, tortilla gozoa urteteko eta ebeitzat ere azkan tradizioak eta mamonanak eta jarraitzeko eta ez galtzeko iturak horako zati txikitan, pizka denbora txu behitxoa beharko, baina ebeitzat tortilla gozoa. Hirugarren pausua da patata txikituta dekogula, sartarin batean euskolabeleko oliba botaku, eta bertan behin bero dagoena, ingo guna da bertan potxatu gure euskolabeleko patata hau. Ne dem na ñëw na dikk na lu nekk man ñu def na ko imba wamba wamba imbe weba Ziko gara arrautzak eirabiatzen, patata ya erdi bigunuta ekogu, eta orduan zingo guna da, banan-banan, 6 pertsonentzako 6 arrautz, botako bertan. Gero irabiatu, eta ja patata guziz bigututa dekogu nian, zingo guna elkartu. Patatia ya inda dekogu, arrautza irabiatua, gatza bertara botako zago, arrautzera, eta oin patatia eskorridu, arrautzetara bota, ondo irabiatu, eta sartarinien olio pitzin bat jarriku, eta bero dagoenien berta tortilla, balde batetekin, eta gero, bezaldetik, eta jateko longo da, ederto. Azken pausiko pantaiak, hemen bertan dugu patatia arrautziakin gaz puntuan garrita, eta hori pantaiakuna, horretarako kartero horretan, olio pizkatxo bat, euskolabeleko, eta bertara, botako tortilla. Baketan pizkat, alde batetik, ondo orain.
sarea minutu, alde batetik geratzeko joa jauta, eta gero platerakin bueltiamon eta bukatuko beste aldetik egiten. Jaula alde batetik. Esan dugu moduan, beste aldetik bukatuko egiten. Gero, bakoitzan gustora, jende askori guztaren jako tortilla joa jauta, beste batzori tortilla barruti, hori bakoitzaren gustora. Igartzen da, eskolaleko produktuen egitako tortilla da, kolore berezia, politxa. Eskolaleko tortilla Esaren errazen daiteko, zerba tortillaren laguntzeko tortilla, eskolaleko letxukia, tomatia moztuta ikula fina, eta hori ningu una batu, eta eskolaleko olibarekin inaberdak osoa, dana tontzera. Zauko gara montetan itxabadia. Eta bukatzeko Euskolabeleko oliba, hau da, urren likidua. Azkenin ja bukatu dugu, plater biak hemen, Euskolabeleko patata eta kikulakin eta arrautzuak egin dugu tortilla bat, eta laguntzeko letxua, tomate eta kikulakin indako txala bat. Eta hori zer, probatu bako dugu, ez? Probatu pizkazak. Hori ba, zeri bat, horrengo arte.